Bankari eta militarren plantak eginez, Euskadiko gobernuz kanpoko erakunden koordinakundeak kalekintza burutu du gaur Bilbon, zein da zein izenburupeko kanpaina aurkezteko, azaldu dutenez, hiritarrei asaleratzeko garapen eredu neoliberal eta patriarkalak pobrezia handitzea dakarrela, eta batez ere, erantzuleak identifikatzeko eta alternatibak proposatzeko. Sistema neoliberal eta patriarkalak, bizi dugun sistema honek, pobrezia, giza eskubideen urraketak, gatazka armatuak, inguru giroan eraginak eta emakumeen kontrako diskriminazioa sortzen duelako, ez? Sentsibilizazio kanpaina honek atal ezberdinak ditu, lehenak, kanpozorra, enpresa transnazionalak, harreman komertzial bidegabeak eta gehiegizko kontsumoaren inguruan sentsibilizatzea du helburu. 1.300 milioi pertsona baino gehiago euro bat baino gutxiagorekin bizi dute munduan eta munduko biztanle aberatzenen 10%ak munduko aberastasunaren 85%-aren jabe dira. Bigarren atalean gerrak eta gatazkak dituzte aztergai. Zentzu horretan salatu dute Espainiako gobernuak 51 milioi euro bideratu zituela 2009an gastu militarretara. Genero ezberdintasunaren eta matxismoaren inguruan ere sentsibilizatu nahi dute. Euskal Autonomia Erkidegoan bertan gizarte bazterketa sufritzeko arriskua duten pertsona guztien 80%a emakumeak direla salatu dute. Beste atal batean gai informazioaren gaineko errealitatea islatu nahi dute. Azaldu dutenez, merkatuak dira informazio emaile nagusiak. Euren datuen arabera, komunikazioa munduko barne produktu gordinaren 15%a da. Honen aurrean eta eraldaketa gertatzeko hiritarren esku hartzea ezinbestekoa dela azpimarratu dute eta inplikaziorako deia egin dute kanpaina honetan bertan parte hartzeko deia luzatuz.